No, nik ia ezkalaka ikastaro egin nuen, eta egiazan oso esperientzia berazgarria izan zen. Alde batetik, ba, izugarri ikasi nuelako, e, bai ideologikoki, eta baita ere, ba, militantzian praktikan eramateko e, ikasgaiak edo dinamikak ere ikasi nituelako, eta beste alde batetik, ba, azkenean hilabete luze ez elkarrekin lanean ibili ondoren, ba kriston giroa sortu genuelako taldeko jendearen artean eta oso ongi pasa genuelako.